Kaixo eta ongi etorriak izan zaitezte, 10. Ordizia mitin, Jose Antonio Peña oroimenezko nazioarteko mitin honen aurkezpen honetara. Badiraia 11 urte tartanean amets bat marrazten hasi ginela, Jose Antonio Peñaren oroimena eta atletismoaren funtsa uztartuko zituen amets hura. Gaur, harrotasunez esan dezakegu, ereindako hazi hura gailurrera iritsi dela. Datorren uztailaren 4an, Ordiziako Altamira estadioak bere 10. edizioa ospatuko du. Ez soilik proba egonkor bat bezala, baizik eta mundu mailako erakustoki bilakatuta. Aurten ere, World Athletics Continental Tour brontze kategoriaren barruan lehiatuko baita. Europako eta munduko elitea Goierriko bihotzean izango dugu lasterka, jauzika eta egan ere. Prestatu beraz takoak, ze kronometroia martxan dago eta atzerako kontaketa hori hasi dugulako ia datorren larun batera begira. Eta gaurko aurkezpen honetarako luxuzko pertsonak, ordezkariak ditugula esan genezake. Hemen nire eskubitara hasita, iskina hartatik, Karmele Segura Azkarate, Laboral Kutxako Gipuzkoako komunikazio arduraduna, bere ondoan Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria, Adur Ezerrarro da Ordiziako alkatea, erdian Eneko Agirrezabal, Txindoki Atletismo taldeko lehendakaria, bere ezkerretara Leire Artola, Beasaingo alkatea, eta hemen nire ondoan Roberto Ramajo, Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol zuzendaria. Ongi etorriak beraz denai, eta aurkezpen honi hasiera emateko Eneko Agirrezabal, Txindoki Atletismoko presidentea, eta mitin honen arduradun nagusia, burua, eta 10. edizio honetako arduradun nagusietako bat. Eneko, betikoa, hasteko 10. edizio honek, zenbaki borobil honek, zer dakar berri? Antolakuntzan, atleten izen azpimarragarri horietan, zer daukagu berri, nola aurkezten duzu 10. edizio hau? Bai, horrela da, 2015an hasi ginen, aurten 10. edizioa, zenbaki borobila, nik uste pauso bat aurreago, urtero pixkanaka hobetzen joan gehala, eta aurten ere berritasunak egongo die, eta oraintxe aipatuko ditut pixka bat nagusienak. Lehenengo aipatu, Jose Antonio Peña klubeko entrenatzailea zanan omenez hasi ginela, mitina, hortaz, bere izena ere aipatzea nahiko nuke. Aipatu dezun bezala, Continental Tour brontze kategoria neongo gea, Espainia mailan 2 mitin bakarri daude, kategoria handiagokoak, gure kategorian bakarra gea, hortaz, horrek nik uste aipagarria dela. Aipatu uztailan 4an, larun bat hontan dela, 6:30 hasita, finalak garrantzitsuenak 9:00 hasiko die. Eta, probak aipatuko ditut hasteko, garrantzitsuena ez da. Aurreko urteetako nahiko antzekoak izango die, bai neska eta bai gizonetan 100 metro, 200 metro, 800 metro, 1500 metro eta luzera jauzia izango ditugu. Iaz bezala gizonetan 110 metro esiak, eta emakumeetan 100 metro esiak, aurten ere bai. Eta gero pixu jaurtiketa emakumeen kategorian. Hauek egongo dira mitinen barruan nolabait. Hortik kanpo baita gizonen pixua ere izango dugu. Gero, iaz hasi ginen, desgaitasun fisikoa eta intelektuala duten atletentzat probak antolatu ditugu. Iaz 100 metroko probak egin genitun, aurten ere bai, eta gainera 800 metroko proba bat ere sartuko dugu. Eta gero urtero bezala, aurren probak ere izaten ditugu, aleintzen gea, txikienei ere mitinea erakartzen eta erakusten zer dan hau, eta gure klubean hainbat atleta gazte dabiltz, eta bere ere aukera izan dezatela, egun bereziontan parte hartzeko. Lehen aipatu berritasunak, ez da, hainbat izango dira, nik uste eta aurten bereziki gauza berri asko izango ditugula, horitako bat, nabarmena, luzera jauzia, aurreko urtetan egiten genuenaren ordez, futbol zelaiaren gainean jarri dugu modulo bat, tarima bat, eta bertan salto egingo dute. Honi esker lehen geneukan arazoa konpontzen dugu, zan
gradetatik etzen oso ondo ikusten saltoa, eta hola, zelaian erdian jarrita, erdian edo jarrita, bastante hobeto ikusiko da. Erronka bat ere bada, ez dugu inoiz egin, eta hainbat tokitan egiten da, kalean eta egiten da, holako gauzak egiten die. Baina, guk ez dugu inoiz egin, eta interesgarria izango da, atleten erreakzioa ikustea, eta ze emaitza dauden, eta honi esker, luzera jauzia ez dugunez ohiko tokian egin behar, armaia batzuk jarri ditugu, armaia gehigarri batzuk, honi esker jende gehiago etorri ahal izango da, aurreko urteetan sarrera dena gastatu izan die, hortaz, ikusten genuen aukera on bat, inbertsio bat ere bai, jende gehiago etortzeko, eta ikusgarriago egiteko, orokorrean. Gero, aipatu baita berritasun bezala, puzgarriak sarreran, umeentzako puzgarri batzuk jarri ditugu. Pixka bat ikuspegia, nahi dugu zabaldu, ez da? Ez da hila izan atletismoa soil-soilik, baizik eta, pentsatu denengan, eta umeentzako puzgarri batzuk jartzea interesgarria izango zala pentsatu genuen, sarreran egongo dira. Eta gero, beste berritasun bat, hau mitinaren aurretik, gero Leirek azalduko du, Beasainen biharra egingo da hitzaldi bat, emakumeak atletismoan eduki duen presentziari buruz, Igartza Jauregian, gero xehetasun gehiago emango ditu, baina pixka bat zabaltzeko asmo horrekin, ez da? Bai. Eta gero, argiak baita, urtero bezala mortero. Aurten 3. urtea izango da usteet, erritmoa markatzeko gure erbi sistema edukiko dugu, argi sistema, 800 eta 1500 probetan, erritmoa jarraitzeko, pistaren barru aldetik edukiko duen argi sistema bat. Baina horrez gain, aurten jarriko ditugu beste argi espektakulo moduko bat edo, iluntzen hasten denean eta atleten jarraipena egiteko edo, nahiko politxa izango da, ilunpetan eta nahiko ikusgarriak geldituko dela iruditzen zaigu. Gero, sarrerak web orrian daude salgai, eta sarrerak erostearekin batera, zure irrifarra nire indarra erakundeari ekarpen bat egituko aukera ere izango da. Hori ere berritasuna. Iaz bezala, ETB-en zuzenean ikusteko aukera izango dugu, 9:00 aurrera. Horren aurretik, ETB honetik ere jarraitzeko aukera izango da. Eta, atleta garrantzitsuenak, ez da, iazkoarekin konparatuz, nik uste hobekuntza bat badagoela, ez proba guztietan, edo ez da banatzen modu homogeneo batean, proba batzutan kontzentratzen die atleta asko, eta ez da erresa izaten hori kudeatzea. Baina, aipatzeko batzuk, 100 metrotan Elliot Jones Britainiarra, beste bi gizon badaude noizbait 10 segundutik jetxi dutenak, kondizioak onak balin badie eta bere forma honean balin badaude, zergatik ez pentsatu 10 segundutik jeisteko aukera egon daitekela. 100 metrotan Samuel Reardon Britainiarra ere bai, 45 segundutik jetxita daukana, mitineko errekorra hausteko aukera eduki dezake. Markel Fernandez Bizkaitarra, aipatzeko da baita, atleta euskaldunen artean dagoen maila altua, eta esango nuke, maila altuan dauden euskal atleta horietatik ia guztiak edukiko ditugula. Markel horietako bat 100 metrotan. 800 metrotan Moatz Zaafi bat 44tik jetxi duen atleta bat, eta gero Martin Segurola Donostiarra, azken aldian Espainia mailan ondoenetakoa da bilen atleta bada, azken urtetan bereziki aurten progresio oso handia izan duena, 1500ean emaitza oso ona lortu ditu, nik uste Espainiako lehenengoa dagoela orain marka aldetik. Gurean 800 metro egingo du, altueran entrenatzen egongo da, eta esfortzu bat egingo du, berak adierazi du gure proban parte hartu nahi dola, baina berari hobeto zetorkion, 800 metrotan egitea, eta etorriko da, Sierra Nevadatik espreski gure proba 800 egitea, eta itzuli egingo da gero. Hortaz, eskertzekoa da, bere aldetik egingo da esfortzu hori. Ikusten da, Euskadiko 800 metroko errekorra usteko aukera handiak edukiko ditugula. Hortaz,
Gero 1500ean, gizonen 1500ean baita, edukiko dugu seguramente mitineko izarra handiena, Mariano García, Murziako atleta, orain gutxi pistako bertan, 1500eko munduko txapeldun izan dena. Hortaz da punta-puntako atleta. Orain arte 8 metrotan gehien bat aritu dena, orain 1500ean ari dena. Bueno, aipatu lehen ez eta aipatu, atleta hauen helburu nagusia, aurten ospatuko den Europako txapelketa izango da, hortara prestatzen ari die, minimak lortu nahi dituzte, eta puntuak eta sailkatzeko txapelketa hortara. 110 metrotan, iaz bezala, Asier Martínez Nafarra, hau ere euskal atleta gizonetan onena, seguramente, momentu honetan, eta Jon Kaban, airurako atleta ere bai, nahiko puntakoa, Joko Olimpikoetan aritutakoa baita. Luzera jauzian, Espainiako onena dena momentu honetan, Lester Leskai, edukiko du, 8:35 egin duena, noizbait, eta Iker Arotzena Irundarra eta Euskadiko luzera jauziko atletarik onena. Emakumeetan, 100 metrotan, Gloria Hooper italiarra, eta Espainiako Espainiako onenetakoa den Elena Guiu ere izango du. 100 metrotan, Printasia Johnson, Bahamatako atleta, errekorretik gertu ibili daiteke, gure mitineko errekorretik, eta Eva Santidrian, Espainiako 100 metroko onenetakoa dena baita. 800 metrotan, emakumeetan, edukiko dugu baita Espainiako, nik uste dut, une honetan dagoen atleta onena, Rocío Arroyo, atleta gaztea eta itxura oso ona, eta azken aldian emaitza oso ona lortzen ari dena. Ikusiko dugu, lasterketa nolakoa den, baina itxura oso ona dauka. 1500ean, iaz irabazi zuen Marina Martínez, edukiko dugu, eta Euskaldunetan Judith Otazo, azken aldian ere oso ondo da bilena. 100 metro esietan, Madagaskarreko Sidoni Fidanatxoa edukiko dugu, atleta onena. Eta gero luzera jauzian, Fatima Diame, iaz eduki genuena, bere garaian pista estalian munduko txapeldun izan zena, eta Irati Mitxelena euskal atleta ere bai, Espainia mailan ere punta-puntan da bilena. Eta pixuan, Ibana Gallardo eta Espainiako onena den Belen Toimil. Beraz, ikusten den bezala, proba guztiak ez dira berdinak, edo ez da maila berdina, baina euskal atleta onenak daude. Espainiako atleta onenetatik hainbat, eta gero nazioarteko mailatik ere, atleta punta-puntakoak izango ditugu. Punta-puntako atletak horiek guztiak eta bi egun barru ostiralean ere, urtero bezala, herriko Ordiziako herriko plazan egingo den aurkezpen horretan ere, baten batzuk ikusi ala izango ditugu ez deneko? Hori da, ostiralean, 8etan, Fray Andreseko inguru horretan, atleten aurkezpena egingo dugu. Interesgarria izaten da, politia izaten da, jendearentzat, ostiral arratsaldea, giroa egoten da kalean, eta ekartzen duzu, nolabait han pistan aparte xamar gelditzen den hori plazara ekartzen duzu eta jendeak ikusten du, erakartzeko ere ondo dago. Atletei berai ere nik uste, gustatzen zaiela, ez da? Errekonozimendu hori eta politia izango da. Bueno, gertutasun hori herriko plazan izango da ostiralean, baina jarrai dezagun gure gonbidatuekin, 10. edizio honetako aurkezpenean, eta argi geratzen dena da horrelako ekitaldi bat antolatzeak eskatzen duen babes eta laguntza ikaragarria izaten dela eta hori litzatekeela posible izango erakunde publiko zein pribatuei elkarlanari esker eta hoien ordezkariak dauzkagu hemen jarraian aurkezpen honetan larunbatean gertatuko den horri buruz hitz egiteko. Horretarako hemen da Adur Ezenarro, Ordiziako alkatea, ze Altamira estadioa izango da berriz ere epizentro hori, ez? Ze herri oso bat mundura zabaltzen duen lehioa izango da, larunbateko ekitaldia, eta horrek Ordiziako udalari horrelako ekitaldi bat herrian antolatzeak zer suposatzen duen, galdetu nahiko genioke? Bueno, eguerdion eta denai eskerrak ematen hasi nahiko nuke, ez? Horrelako ekimen batekatzean daukan lan erraldoia izugarria dalako eta askotan ez da ikusarazten. Baina, bueno, nik uste Ordiziari orokorrean herriari lehenengo suposatzen diona, nik uste dela harrotasuna, ez?
Harrotasuna, esango nuke, hamarkada askotako ibilbide baten, guretik asko atzerago hasi izan ibilbide baten emaitza dalako, ez? Eta nik uste horrek bai ematen dula, ondo egindako bide baten jarraipena eta emaitza da, bere garaian apostua egintzalako, ordizian atletismoaren alde eta azpiegitura hauek izatearen alde, eta hori, mantendu da, ez? Eta holako ekitaldi bateko oihartzuna emateaz gain, askotan eskaintzen digu baita feedbacka, ez? Askotan, etxean mugitzen gea eta, esparru guztietan gertatzen da, daukaguna askotan, ez degula agian barrutik baloratzen eta kanpoko dauzkigun bisitari guzti hauen begiradak, askotan bai da feedback hori jasotzea, ez? Eta askotan harriduraz ikustea, gurea bezalako herri txiki batean, nola alde batetik olako ekimenak martxan jartzea posible da 10.500 biztanle dituen herri batean, eta era berean azpiegiturak izatea, bada harrotasun puntu bat herri mailan, ez? Eta bukatzeko nik uste antolaketari dagokionez, nik uste denak aldegun elkarlan hori jartzen dugu, baina azpimarratu nahiko nuke, askotan gugandik hasita ere ez dugu eskertzen, horrelakoetan sartzen garenean, atzetik ez, batez ere udal langileak eta guk ditugun baliabideak batzuk materialak izaten dira, baina beste batzuk giza baliabidea zitzaiten nahiga, pertsonak, udal langileak, aste hau beraientzat zaila izaten da, beren betiko lanez gain buru belarri dabiltzalako, eta aprobetxatu nahiko nuke hemendik ere, askotan ikusezina dan lan hori ez, eskertzeko, beraien implikazio hori gabe ere, zaila izango litzatekelako hau aurrera ateratzea. Voluntarioak jarri dituzu hortxe, erdigunean, eta 10. edizio hau, ibilian, zuk esango zenuke kontsolidatu den proba bat dela, ordizia mitina? Bai, nik uste, urte hurrena, 10. Badoa aurrera, egia da badaukala kontsolidazio puntu bat, ez dugu aztu beharrez, herrian 103 urte beteko ditun proba bat badaukagu, txirrindularitzakoa kasu hontan, eta lehen esaten nun, ez? Herri txiki bat gea, voluntariotza aipatu duzu, erraldoia da horrelako ekitaldi batek suposatzen duen lana, ez? Izugarria da, orduan, bai, alde batetik kontsolidatze bidean doan ekitaldi bada, baino izugarrizko lana dago atzen hau aurrera eramateko eta urtero da erronka bat, ez? Nik uste, 10 urte badiela, lotu nahiko nuke, ze aurten txindoki atletismo taldeak mende erdia beteko du, 50 urte beteko ditu, eta nik uste ezin dela ulertu bata bestea gabe, atletismoa Ordizin eta Goierrin errotzen duen taldea txindoki taldea da, mitina ekitaldi zoragarri bada eta pastelaren ginda da, nik uste beti esaten dugun bezala, ez? Batez ere ume eta gazte hoiei atletismoarekiko grina eta irrika sortzeko ezinbestekoa, baino, azpimarratu, ez? Urte hurren bikoitza dela eta, hemendik ere, nik uste zoriondu behar dugula txindoki atletismoaren lana, lan hori gabe, ziurrenik hemen ez gineatekelako egongo gaur, ez? Adurrek aipatu du hor, tartean, txindoki atletismo taldearen eragina ez dela bakarrik herri batera mugatzen, Goierri osora ere bai, eta aldamenean duen Beasainera ere bai. Goierri osoan eta bereziki Beasainen ere, hortxe atletismoa edatzeko, sustatzeko alegina ere egiten da Beasaingo udalaren eskutik. Goierri mailan erreferente den talde eta klub historikoa da txindoki, urte asko dira, Adurrek esan duen bezala. Nola egituratu da Beasaingo udalaren eta klubaren arteko harreman hori urte hauetan, guztietan, eta zergatik da hain estrategikoa lankidetza hau Beasainentzat? Aipatu da, ez? Beasaindarrentzat eta orokorrean atletismoa maite duten guztientzat txindoki atletismo taldea bada nolabaite kirol bide eta arrobi nagusia, ez? Eskualde mailan nortasun propioa duen klub historiko eta referentea da. Eta zentzu horretan Beasaingo udaletik beti argi izan dugu talde honen lana babestu eta beraiekin bat bidelagun izan behar dugula, ez? Guretzako nolabaite kasu honetan atletismoa sustatzea ez da kirola sustatza bakarrik, baizik eta pertsonen ongizate integralerako egiten den apustu estrategiko bada. Zentzu honetan badira ja 10 urte baino gehiago, hitzarmen bidez, udala eta atletismo taldearen artean hori laguntza hau oinarritzen dela, eta ez da noski kasualitatea
ez da zerren kasualitatea, baizik eta atletismo taldeak urtero egiten duen lanaren ondorioa da. Ez, eta ikusten da emaitzak, ikusten dira hor, eta bezain gaudala orain arte bezala, etorkizunan ere hor egongo da, horrelako eskualdeko talde bati laguntza emateko. Babes hori ere urtetan zehar garatzen joan da, handitzen, hor dago adibidez, 1500 metroko proba ikonikoaren babes hori, emandako babes hori, eta Beasaingo udala izena eramaten duen sari hori ere bada urtez urte, nola garatu da babes hori urte guzti hauetan zehar? Azkenean Beasaingo udala bidelagun izan da, ez? Mitina hasiz joan dan bitartean, ez? Bidelagun izan dugu eta bidelaguntza hori txindoki atletismo taldearekin batera eman dugu, ez? Aipatu da betidanik 10. edizioa dugu eta Beasaingo udalak proba ikonikotako bat, 1500 metroko proba zuzenean babestu du, ikusgarritasuna emanez eta gainera gizonezko eta emakumezko kategorian, ez? Horrek nolabaite Beasaingo udalak dituen bi apustuetako bati erantzuten dio, biri hobe esan da, batetik, distantzia erdiko probekiko eduki dezakegun pasioa edo zaletasuna, eta bestetik berdintasuna kirolean. Aipatu da, nekoik aipatu du ez, pistetatik kanpo, bihar Igartza Jauregian, arratsaldeko 7etan, ekitaldi berezi zein garrantzitsu ospatuko da, izena izango duena emakumearen lekua eta erronkak euskal atletismoan, erreferente diran 4 emakumezko izango ditugu holtza gainean, luxuzko 4 gonbidatu izango ditugu, batetik Amaia Andres, izatez beasaindarra dana, Nairo Agirre ere, pertika jaurtitzailea eta bastatuko kirolaririk onena esan dezakegu, disiplina horretan, Itziar Ferran ere, 80-80 hamarkada horretan esi lasterkaria izandakoa eta heptatleta ere bai, eta Sara Villasante, Bidasoa atletismo taldeko kidea. Beraz, esandakoa luxuzko gonbidatuak izango ditugu, kirola, berdintasuna, emakumea uztartuko dituztenak, eta nire aldetik gonbidatuta zaudete denok, bihar Igartzako Jauregira arratsaldeko 7etan izango dugun hitzaldi berezi horretan parte hartzera. Mitinaren beste ekitaldi osagarri bat ere, berritzailea, biharkoa, atletismoa eta emakumea lotuko dituena, Beasaingo Igartzako Jauregian, eta jarraitzen dugu instituzio publikoen edo erakundeen babes horrekin, nolabait eskualde mailatik herrialde mailara salto eginez, Gipuzkoa ere barne hartzen duelako, lurralde kirolaria da Gipuzkoa, hemen da Roberto Ramajo, Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol zuzendaria ere, eta esaten genuen Gipuzkoa lurralde kirolaria dela, harrobia maite duena bereziki, eta erakundeak ere, eta nola ez Gipuzkoako Foru Aldundia ere, hortxe dago bultzada hori ematen urtez urte. Zuek zer balorazio egiten duzu Gipuzkoako Foru Aldunditik Ordiziako atletismo mitinaren 10 urteko ibilbide honetaz, eta ze garrantzi du zuen ustez ekitaldi honek lurraldeko kirol sustapenean? Kaixo, eguerdion, o egunon. Gipuzkoako Foru Aldunditik oso balorazio positiboa egiten dugu 10 urte hauen inguruan. Ordiziako mitina erreferentziazko itxurdu bihurtu da atletismoaren egutegian, bai parte hartzeagatik eta bai publikoaren erakartzeko gaitasunagatik ere. Guretzat, funtsezkoa da, oinarrizko kirola sustatzen laguntzen duelako, lurraldearen irudi dinamikoa proiektatzen duelako eta Gipuzkoa goi mailako ekitaldiak antolatzeko duen gaitasuna erakartzen duelako. Eta zein pauso edo proiektu, hau guzti hau esan da, aurreikusten dituzude etorkizunari begira mitin honen maila eta nazioarteko proiekzioa indartzeko? Pixkanaka, datozen urtei begira beste bultzada bat gehiago emateko gai ikusten zarete? Etorkizunaren begira, mitinaren hazkundea hainbat arlotan indartzen jarraitu nahi dugu. Batetik, nazioarteko
mailako atletak erakartzea, gehiago erakartzea da helburua, lehiaren mailako igotzea edo mantentzea. Eta bestetik, bai ikusleentzat eta bai parte hartzaileentzat esperientzia hobetzen jarraitu nahi dugu. Eta klubekin, erakundekin eta babeslekin lankidetza sendotu. Hori guztia, Ordizia atletismoaren egutegian ezinbesteko hitzordu gisa sendotzeko eta Gipuzkoa kirola ikusgarritasuna ematen jarraitzeko. Eskerrik asko, Roberto, Zuei. zuen babes eta konpromiso horregatik eta diputaziotik Eusko Jaurlaritzara. Eusko Jaurlaritza ere laguntzaile, babesle eta aldamenean ere izaten jarraitzen du Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria. Euskadi mailan ere gure kirolaren osasuna neurtzeko termometro paregabea da hitzordu hau atletismoaren bueltan. Eta zuk zer horrek nun jarriko zenioke azpimarra bat mitin honi, 10. edizio honetara behin iritsi eta gero. Lehenik eta behin egunon guztioi eta eskerrik asko Txindoki atletismo taldeari gonbidatzearren berriz ere aurkezpen honetara. Esango nuke familia artean gaudela, hemen gauden erakundeak, ja urte batzuk badira ere, eta baita ere babesletza pribatuekin, hori dira osagai batzuk oso garrantzitsuak hori egiteko. Eta begira, egun hauetan zeroak dira pixkat ebaluazio honetan zoritxarrez esanguratsuak, nik 10 bat emango nioke proba honi. Zergaitik, bereziki 3 osagai nagusi uztartzen dituelako. Batetik arima dauka, klubeko entrenatzaile baten omenez eginiko proba bada, arima dauka, herriarekin lotura, ez herriarekin, bailara oso batekin, Gipuzkoarekin, Euskadirekin, lotura hori oso sendoa da. Bestetik berrikuntza dauka. Eneko aipatu bezala, urtetik urtera beti berrikuntza batzuk ematen direla erbi digitalizatu horrekin, dela esperientzia, Roberto aipatu bezala esperientzia hobetzeko sortzen diren bestelako osagai horiek, eta gero, dimensio ezberdinez osatutako proba bat ere bihurtu delako. Hastapen kirola edo hastapen kirolak badu bere ikusgarritasuna, berdintasuna ere ikutu egiten du, beraz, baloreak, balioak ere azaltzen dira, inklusioa ere jorratzen da, eta nik gaurkoan hemen horrela nagoenez, goi mailari egiten zaion ekarpenean jarriko dut azpimarra. Zergaitik, ematen du erreza dela nazioarte mailako zera hori, eta gainera, hau oso gipuzkoarra da. Oso gipuzkoarra da. Apaltasunetik nazioarteko zera. Oso era apalean, baina izugarrizko proba garrantzitsua da mundu mailan, ze ez daude horren bestekoak, eta gure artean ere oso gitxi izaten dira, eta zenolako ekarpen egiten dion. Aipatu dituen hainbeste kirolarien artean, Basketin Fundazio bekadunak ere badaude, gure goi mailako kirolariak ere badaude, pixkat ibilbide horretan dauden promesa eta talentuei ere eskaintzen zaie aukera bat hori egiteko, eta gure ekarpen sumeetan ere, badaukagu gure dopaje aurkako Euskal Agentzia, gure apaltasunetik ere, estatu mailako 110% antidopaje proba guztiak egiten duen erakunde bat. Eta ekarpen horiek guztiekin, bakoitzak bere esparrutik eta bakoitzak bere apaltasunetik, horiek danak koltelera baten sartuta ateratzen dugu Txindoki atletismo taldeak lortzen duen izugarrizko proba beraz. Azpimarra ez dakit bakarra dan, uste dut askoren esfortzuak uztartuta egiten den gauza bat, baina antolatzaile daukate honetan ardura handiena eta horiek dira benetako protagonistak. Zu, Gorka, hazkunde honen testigu izan zara azken urtetan, 10. edizio honetara behin iritsita, eta zure ikuspegitik, zure Euskadi mailako ikuspegi horretatik, zuk nola uste duzu edo
eragiten duela mitin honek Euskadiko orokortasun horretatik atletismoan. Ze eragin du eta hemendik aurrea bultzada hori ematen ere jarraitzeko adorez? Noski baietz, 4 urte daramatzat nire ibilbide honetan, eta egia da 4 urte hauetan ere askunde hori nabaria izan zela, gogoratzen dut egun baten izandako bilera bat hor, eta hau nola indartu edo hau nola bizitu, eta bakoitzak dauzkagun ere baldintzekin, administrazioetatik, ze guk ere arduraz eta gure arauez ere erabili behar dugu diru publikoa, baina argi dagoena da askundea nabaria izan dela. Eta gainera pentsatu behar dugu, Euskadi mailan izango ditugu gutxi gora bera urtero, 267 kirol disiplinetan 50 bat proba nazioartekoak urtero. Baina atletismoak ziurrenik proba horien protagonismo handia dauka. Eta besteak beste horri esker da. Batzuk gainbere egin dezakete, batzuk mantendu, baina proba honek argi dago gorakada dijoa, eta hori da bigarren arrazoi horrengatik. Une oroko berrikuntza bilatzen ere saiatzen direlako antolatzaileak. Ez dira konformatu aurrek urteko egiten. Eta horregaitik esan ziur nago hemen gauden guztiok, eta gure atzetik ere etorriko diren beste arduradun batzuk jakingo dutela hori balioan jartzen, eta ziurrenik etorkizunerako ere jarraituko dugu bermea ematen. Hortxe, bota dieguen bidoa, babesletza eta laguntza hori etorkizunari begira instituzio erakunde publikoetatik, bai Ordizia eta Beasaingo udalei, Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari, baina instituzio publiko edo erakunde publiko ez gain, arestian edo hasieran aipatu dudan bezala ezinbestekoa da elkarlan horretan ere erakunde pribatuak ere, instituzio pribatuak ere sartzea, eta hor bidelagun izan du beti Ordiziako mitinak Laboral Kutxa. Karmele Segura da Laboral Kutxako Gipuzkoako komunikazio arduraduna, eta urten ere zuen erakundea babesle ofiziala da. Esan bezala, bidaia luze honek ez luke zentzurik izango, babesle pribatuen laguntzari gabe, eta Laboral Kutxak bere gertutasun hori hasieratik erakutsi du. Beste urte batez, Laboral Kutxak apostua egin du 10. edizionen bidelagun berriz ere izateko. Zerk eragiten dizue, Karmele, hemen ere, aurtengoan ere egoteak? Lehenik eta behin esker danoi, hemen egoteagatik eta gonbidapena jasotzeagatik aipatu da, ez? Leirek ere aipatu do eta Gorkak ere aipatu do zerrendan. Azkenen Ordizia mitinak balore asko ere uztartzen ditu. Eta Laboral Kutxak dakizuten bezala, tokian tokiko kirola ere babesten du, ez bakarrik txirrendularitza edo pilota, hor baita saiatzen geha tokian tokiko frogak ere babesten, eta lehen aipatu da, froga hau Ordizin ospatzen da, baina Ordizitik mundura doa. Eta nik uste dut erakunde publikoekin batera egotea uztartzen duela, eta froga hau ondare ere bihurtuko dela. Zuk aipatu dituzun baloreetan ere, nik aipatuko nuke kirol ondare bat ere badala. Kirola hemen Euskal Herrian, nik uste dut garrantzia handia daukela, lujo bat da baita guretzako Ordizia mitinen egotea, eta gehien bat kirola, ongizatea, berdintasuna, baloreak aipatu ditugu lehen ere, eta Laboral Kutxaren balorekin lerrokatuta dijoztenak dira. Zuen gertutasuna zalantzarik gabekoa da. Zuentzako Ordiziako mitinak etxean bezala egoteak suposatzen du, zer da gertutasun hori zuentzako, zerk eragiten du gertutasun hori, eta fideltasun hori azken batean esango genuke, ez? Proba honekiko. Bai, lehenengo guretik nik uste dut oine esaten den bezala matx egin genuela. Proiektua gure gana etorri zanean konturatu ginen gertutasun horretatik sortzen den harremana oso garrantzitsua zela, bai antolatzaileekin, erakundeekin, Laboral Kutxa Euskadiko entitate finantziero bada, Gipuzkoan dauke bere egoitza, pertsonalki ni ere Goierri Urola Garaiekoa naiz, beraz gertutikan sentitzen dut froga hau. Baina gehien bat, gertutasuna ere ematen dugu garrantzia antolaketan bolondres asko daudelako, lehen aipatu du baita Adurrek, guk azkenen urteetan gabitz balio handia ematen bolondres lanari.
eta egia da kirolak bolondrez multzo handia osatzen duela, konpromiso sozialean ere bolondrezak behar dira, eta hori ere landu egin behar da, eta modu honetan hemen egonda ere nik uste dut balioan jartzen dela bolondrez lanak egiten duena eta berak egiten duen ekarpena halako ekimenetan. Bueno, ia amaiera aldera gerturatzen ari gara, instituzio pribatu zein publiko guztien adierazpenak jaso ditugu, 10. ordizia mitin honen inguruan, baina aurten beste errekor handi bat ere hautsi nahi du ordizia mitinak, ez bakarrik bere konpromisoa berdintasunarekiko, inklusioarekiko, baizik eta aurtengoan ere begia jarri nahi du naturan, ingurumenean. Ordizia mitinek pauso erraldoi handi bat eman du transizio ekologikoan eta bere karbono aztarna nazioarteko ISO estandar zorrotzarenpean neurtu eta ziurtatuz. Bueno, proba honen emisio guztiak Go2 by Global Omniumek kalkulatu ditu eta Bugo Veritasek baliozkotu ditu kanpotik. Pentsa. Bikaintasunak berdea ere izan behar duelako kasu honetan eta hortara zuzendu ditu bere urratsak aurten ordizia mitinak. Ziurtagiri hori emateko unea aprobetxetu dugu aurkezpen hause, eta horretarako hemen aurkezpen plato honetara deitzen ditugu Tania Padura, Go by Global Omniumeko marketing arduraduna eta Rafael Olaso, Bugo Veritaseko ziurtapen arduraduna. Agiri hau, bi ordezkariek Txindoki atletismo taldeko lehendakari den Enekori eskainiko diote. Proba honek 10. edizio honetan ingurumenarekiko hartu duen konpromisoaren lekuko. Hori ere beraz jakinarazi nahi genuen, edo nahi dugu hobesan da, aurkezpen honetan, eta hala geratu bedi, ziurtagiri horrekin, eta larunbateko probak ere, ingurumenaren aldeko konpromiso hori beteko duela ziurtatutzat utzi nahi dugu une honetan. Eskerrik asko Tania eta Rafael ziurtagiri horrengatik. Eta, ondo iruditzen baldin bazaizue amaitu aurretik aurtengo spotari edo iragarpen bideoari emango diogu paso, denek ikusi dezaten, streaming bidez aurkezpen hau jarraitzen ari diren guztiak, eta ondoren ere grabatua geratuko denez ikusi ahal izango dutenak, eta geuk ere bai. Beraz ikusi dezagun espota, eta espotaren ondoren agurrerako tartetxo bat egingo dugu. Iazko irudi ikusgarri horiekin, hitzorduak gogoraraziko ditugu, bai bihar, bai etzi eta bai larunbatekoak. Bihar izango da mahaiinguru hori Beasainen Igartzako jauregian, arratsaldeko 7etan, 4 emakume atleta horien inguruan, atletismoa eta euskal atletismoa hobesan da, eta emakumeen papera. Ostiralean izango dugu atleten aurkezpena, Eneko, ostiralean herriko plazan ordizian, 8etan.
Fray Andreseko inguru hortan. Inguru hortan, Bai. hortxe izango da. Eta egun handia larun batean, azken oharroietarako tartea oraintxe agurtu aurretik, eneko zer ahaztu zaigu? Bueno, lehenik eta bain eskerrak eman, hemen elkartu dien erakunde publiko eta pribatuei, bereziki Ordiziako udalai, hasieratik ematen digun babesagatik, urtez urte geroz eta handiagoa izan dana, bai ekonomikoki eta bai jende aldetik, lehen adurrek aipatu den bezala. Beasain udalari ere bai, hasieratik guri laguntza eman diguna, foru aldundiari, Eusko Jaurlaritzari, eta erakunde pribatuei, kasu honetan Laboral Kutxari ere, zuk aipatu bezala ezinezkoa dago berain laguntzari gabe egitea. Eta horixe, aipatu sarrerak salgai daudela web orrian, eta larun batean, 6:30 aurrea, nahi duenak etor da hila Ordiziara. Hitzoiekin agurtuko dugu aurkezpen hau, eskerrik asko, bertan hemen izan zareten guztioi, eta hau ikusten aretenoi, badakizue, biharkoa, etzikoa, eta batez ere larun bateko hitzorduak hortxe dituzue, 10. Ordizia mitin hau ikustera joateko. Eskerrik asko eta ongi izan.